Cocha.info. Lan istripu berri honek agerian uzten du sektore honetako egoera zeinen larria den. Prekarietatea, formazio eza, azpikontratazioa maila altua, prebentzio neurriak ez betetzea eta lan baldintzen jarraipenaren kontrolik ezak lan istripu larriak eta heriotzak areagotzea ahalbidetzen du. Gure klase sozialekoek bizitza galtzeak dakarren minaren aurrean, jendarteak azolagabekeriaz jokatzen lortu dute. Murrizketen, esplotazioaren, prekarietatearen eta patronalaren gehiegikerien biktimak gara. Patronalak baimentzen du jendearen bizitzak utzaren urrengo balioa izatea eta pertsonek zenbakiak bagina bezala tratatzen gaituzte. Beraien irabazien zati txikia bat soilik prebentzio neurriak betetzen inbertiko balute lan istripu gehienak ekidingo lirateke. Gogorarazi nahi dugu, aurten Nafarroan jada 14 langile hil direla beraien lanpostuetan eta zoritzarrez neurriak hartzen ez badira ez da azkena izango. Lan esplotazioaren aurka lan istripu gehiagorik ez. Borrokatu, salatu, garaiatu.